Itxaso Atutxa, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Gaurkoan zure ibilbidean sakondu nahiko genuke, hasteko 8 abizen arratiar dituzu. Euskaldunak ez, arratiarrak. 8 baino gehiago uste den, baina aita eta amaren familiak biak dira arratikoak, eta luzean izan dira arratiarrak, beraz, arratikoak ez badira, arratira aspaldi joandakoanak izan behar dira. Handik gutxi muitutakoak. Bai, guketxean arbol genealogiko hori eginda daukagu, eta 1500 da pikura arte, 1600 arte dago eginda, eta ez dakit, oso jende gitzi oki dugu arratitik kanpokoa bakat, baten bate Gipuzkarra, Errexilaldekoa, eta horrela, baina oso kurioso moduan, beste guztiak arratiarrak. Gitzi mobidu izan da jentea izan da, gure familikoa. Oaintxe sartuko gea zure lan esparruan, baino fama handia daukazu oso moderna zehalako. Arropa asko gustatzen zaizu? Ez, gustatzen jat eukitea eta aldatzea, eta gaina taia arazoak eta, arazoa ez da taiarena da, geure gorputzarena, baina horri biltzen garenak azarre gure taiagaz, problema bat izaten dugu, eta niri ez jatana gustatzen da dendetara joatea. Ez jata gustatzen, erosketak egitea, txarto pasatzen dut, sarritan joatenaz ja guztiz derrigortutan nagonean, eta sarritan aiztaren batek ja bultzatuta eta arek eraginda, baina bestela, ez eta gainea txikitatik pasatu izan jatan zeo zer da. Eta gustatzen jata beste guztiek daukiena, eta non erosi dozu eta dana galdetzen dut, eta gero enaz joaten. Ez jata gustatzen, beti ekiditzen dudan zeo zer da. Eta gero elkarrizketetan eta ikusi dut, gustatzen zaizula sukaldatzea eta atletik. Asko. Bai, atletikena, nik uste dut jaiotzez daukagula, ez da? Genen bat daukagu ordanok. Eta gero, aita oso salea zan, umetan gogatzen dut, larun bata batzutan bebai, nire izta gaztea jaio barik egoan, eta Amaia eta Biok, nire iztea eta Biok joaten ginen nahitagaz, Lezamara, entrenamentuak ikusten, eta horrela joaten ginen, ez da, Dani eta ziran jokalariak, osanke pentsa, urteak, eta oso ondo pasatzen gendun. Ikastolan batzutan ere ibiltzen ginen, baina, gure klaseko mutilak ezean oso neskazaleak futbolean behintzat, gero beste gauza batzutarako, eta gehiago egin gendun saskibaloira, eta gero nik saskibaloia jolastu neban, baina bai, saletasun hori mantendu dut futbolaz baino gehiago atletik sale, ez? Eta, sozioanaz, eta joaten nahi saldo danean, eta gero beste batzutan ja neke-nekeitea gotenaz, eta etxean ikusten. Ez berdina, futbol zale izatea, edo atletik zale izatea, ez? Hori nire txan ikusten dut. Amari, reala gustatzen zaio, futbola, Bai, nik nekez ikusten dut beste partiduren bat, ez da, baina, eta guretzean badaukagu danerik, atletizaleak garena bakarri, baina nire seme gazteak ikusten dauz, 2. edo 3. dibizinoko partiduak bebai, eta galdetzen badautzazu Japoniako ligaz, horretaz behakingo den, batzuk dira benetan futbol zaleak eta partidu hon bat agonean betik ikusten dabe, eta beste batzuk atletik ikusten dugu, erreala badago eta telebistan dago zatitxo bat ikusten dozu, edo informatiboetan gero moten den laburpena, baina askoz gehiago ez. Eta sukaldaritza? Zertarako erabiltzen duzu relajatzeko, entzun dut? Erlajatzeko sukaldaritza gustatzen zaizula, ez? Bai, erlajatzen nauen gauza bakarra da. Bakarra edo bakarretarikoa, bai. Nik neban ezer sukaldatzen, baina ezer da, ezer. Nire lagun guztiek egiten neben zeo zer, kitxinezko tortillatxo bat, eta ez dakit, pastaz aparte beste gauzaren bat, ez da? Nik ez ebez. Eta gure ama oso sukaldari hona da, eta gaina asko gustatzen jako, gona izateaz gain asko gustatzen jako, eta asko sukaldatzen dau. Eta astebururen baten gurasoak kanpora joaten baziran, amak itzeten eban bete janaria, guretzat eta kuadrilla osoarentzat. Orduan, sekula eneban ez ere egin behar. Ta aitak sarritan esaten eban, neskek ez dabe sekula ikasiko sukaldatzen. Talan izan zan, joan nintzen ere amaren etxetik, etenekian, baina ezer da, ezer egiten. Ta hasi nintzen, eta, hain txarto bez, eta jarraitu eta ene. Eta jarraitu eta kontuatu nintzen asko erlajatzen ninduela. Eta hartu neban apur bat terapia moduan. Eta, hori, eta ikusi nahiko ondo urtetzen ebala, dana bat izan zen, eta mantentzen dut. Eta gainera, sukaldatzeak lasaitzaz aparte, gero, beti lagunak, familiarteak, jendea, horrela eroten nau betik, orduan. Animatu egin nauzu, hori esan behar dizut, zenik ere. Bai, baina ezer da, soluzioa daukan ereak, orduan. Bai, niri eskondu nintzanean, opatu guztien liburu bat etxean, aitaren opai izan zen bebai, eta ez dut oin guztiz joatzen, baina
Cocina fácil para inútiles deitzen zen, bai, ondino daukate etxean gordeta, eta orduan erakusten eutzun, arrautza frigidua zelanen behar zan, eta rompa usted el huevo, tal, la casca, horrelako instrukzioak, bai, horrela zen, cocina fácil para inútiles. Pentsaizuz nik zer egiten neban, eta nire bikoteak horren beste, eta biari gustatzen jakun jatea, eta batek gehiago egin eban, eta bestea hor dago. Hogetan barruteren buruan ondino astear. Liburu ere kurtzen horreinik. Pasatu beharko dautza, baina bai, etxean daukat ondino liburua. Eta jendearekin egota gustatzen zaizu, dirudienez? Esan duzu, lagun artean egoteko aukera hona izaten dela sukaldatzea, ez? Bai, eta batzuk esaten da, ordu asko enboten duzu horretan, eta gero harin pasatzen da, ez, gehienetan gero tertuliak luzeak izaten dira, guretzean normalean aperitibo eta baskaria gazazten den laguntarte bat, normalean afari bihurtzen da, eta ez orain bakarrik denporaz igual larriago nabilela, lehen ere hori asko apreziatzen eban eta gustatzen jata. Eta, berez urtetzen jatan zehosar da, baina nire inguruan ere ohitura dago, eta gure lagunartea be horrelakoa da, eta alegintzen gara sarri egiten, bai, alegintzen az. Eta familia zer da zurezako? Lehenengo minutu hauetan, familiako kide guztiak aipatu dituzu? Dana. Barket hori topiko bandala, baina gure familia, ez da oso familia zabala lehenengoa, beste bi aizta gehiago daukadaz, hiru neska, gurean emakume eta gizon bat etxean, eta orain alrebez, orain bi seme daukadaz, mutilak eta senarra. Baina aizten artean beti oso pina-pina izan gara, gu oso talde gara. Eta gero etorri diranak kanpotik etorri diranak etxeratu dugu zanak, senarrak eta euren artean oso harreman ona daukie, orduan, dana etorri da berez. Eta zure babestokia da, baina onerako eta txarrerako bai, ez da? Pozik zagozanean familia daukazu gogoan, txarto zagozanean familia daukazu gogoan, berez etortzen den zehozer da, eta guretzat ez da behartuta egiten dugun zehozer, ez? Aldugun guztietan gelditzen gara, naiz eta gero egia da bai, bakoitzak oso bizitza independentia egin dugula, beti danik, baina horrek ez dau besteak entzen, ez dau batera etorri daitezke eta gurean etortzen dira bakoitzak badauka bere bizitza oso pertsonala eta independentea, lanean ere ez dugu inoz batera lan egin eta zerikusi oso ezberdinetan ibili gara, baina gurean egunero hitz egitea esate baterako, normala da, zer esateko, ez ebez eta zer, bai, zu, hemen, nora zoaz etxerantza, bale eta, hemen, bai, gero, zera, holan, kanpotik entzuten da banak, pentsauko dagoela, honek jota dagoz, jota bagagoz, baina ohitura daukagu eta egiten dugu. Politikaz hitz egiten duzu familian? Bai, lehen begiten genuen, azken baten gu alderdian bizi izan gara umetatik, aita eta ama bai, inguru politizatu edo ideologizatu baten bizi izan gara umetatik, eta movimentu ezberdinetan bai, hasieran ikastoletakoak, eta gu deustun bizi izan gara umetan gure ama deustun bizi da, eta oso tomateran gainera alde horretatik, eta beti bizi izan gara movimentu baten inguruan eta alderdi barruan bai oso hurbilduta. Beraz, normaltasunez. Baina ez nire inguruko beste familia batzuk baino gehiago. Ez dugu gehiago hitz egiten eta are gehitxeago orain ni politikan sartuta lehendik baina kargu bategaz nagoalako. Egunen baten bai, laneko zehozer bihurtu dalako bai, ez da? Edo nire egunerokotasunean beste inportantzi bat daukalako, baina nire inguruko familia askotan asko hitz egiten da politika, herri honetan gainera gure egunerokotasunak betik eroaten gaitu alako, eta ez dut uste gaina txarra danik, ez? Entzun ez dut elkarrezketaren batean ikastoleen adibide hori jartzen. Ikastoleen mugimenduan zergatik parte hartu zenuten? Esan nahi dut ikastolan zergatik inplikatu zineten bere garaian ikastoletan, gurasoek beti parte hartzen zuten gauza guztietan, ez? Orain ikusten dugu ikastolak eta zorionez ikusten dugu hezkuntzaren normalizazio barruan beste atal bat elez, ez da? Baina nik 49 urte daukada, eta ni hasi nintzanean Deustuko ikastolan, orduan Igorretik Deustura etorri ginen bizitzen, eta Deustuko San Pedro Eleizako ez orain daukan egoitza barri hori, hori gero ezagutu izan dugu, baina Eleizan egozan gela txikitsu batzutan hartzen genduen klase,
lehenengo urtean, eta gero San Felicisimoko bekaldean eukin genduen ikastola. Nire lehenengo urteak ikastola esan ikastola Colegio La Pasión del Señor deitzen zan. San Felicisimoko zeraita pasiotarrak egia esan hor laguntzan diamoten euskuen, babesa, gelak, Aita Ferminegoan orduanaren arduradun, eta hori gurasoek bultzatutakoa zan. Bueno, batzutan erdi brometan bezaten gehuntzan gero, ez da, gurasoen jaiak eta izaten gendu zanen gurasoek eta alan urten dugu danok, ez, klaro, liburuak beurek erabakiten ebezan, eta pentsaizu gure gurasoak zerekien pedagogiaren inguruan, ez da. Baina dana eurek egiten neben, gure klasean ondio godatzen dut, lagun baten aita elektrizista zan, eta zenbat ordu sartu ebazan, gauzak egiten edo gure amak eta beste eskulan batzuk, eta garbiketan, eta antolakuntzan, eta bar. Izan zara ikastolako alaba eta ama izan zara, bai? Bai, baina horregaitik gero igarri dut diferentzia, nire zenbakian nagusiak dira, baina hasi ziranean ikastola era normalizatuta egoan, beste dozein herrialde, Europako herrialde bateko zentru baten antzekoa zen funtzean, ez? Naiz eta ikastola izan, eta baina gure ikastola eta kooperatiba gauza biak, baina aldea oso handia da, zorionez bebai hori normaldu egin dalako, baina orduko garaiko, bueno, gogorapenak niretzat oso gozoak dira, guk egiten gendun deustuko ikastolan, ekainak 19, nire urte betetzea da gainera, eta Bilbon orduan, oraindik, la liberación de Bilbao ospatu egiten zen, eta ejerzitoak Gran Bia osoa zeharkatzen eban, Sagrado Corazonetik hasita iaia udaletzeraino, eta ikastolako jaieguna zen, eta familiak joaten ginen, eta nik irudiak daukadaz oraindik ordukoak, eta batasun oso handia egoan. Familiak gero alkarregoten ziren hausokiden asoziazioan be, bai, dantza taldean, danean, danerako salako jente bardina, bai, eta gero Bilbon hausoak oso hauso izan gara, ez? Nik uste hori be, herria handi baten oso polita dela, eta deusto herri bat da. Asko eztabaidatzen zenuten etxean, naiz eta guztiak alderdi berdinekoak izan, eta bar? Asko, eta oin be, bai. Bai, inoz amak esaten deu, lehen bezaten neban, eta eskerrak danok alderdi berdinekoak garen bestela, baina horretan ez egaitu ebe bai, gurean behitzat etxean. Guk gaina bagen kanzeo zer eta aita itzaz gizona zan, eta 3 alaba. Eta orduan, amak ez, baina aitak baiokan beti ardura hori, ez? 3 neska ginala, gero gizonezkoen mundu baten aurre aurteen behar gendunak. Eta berari asko gustatzen jakon gainera eztabaida eta tal. Eta gu jaio gara nik uste hori begenetan, eta klaro, isildu barik egoten gara, oso berbatiak garelako gainera igartzen dan moduan. Genio handi daukazu? Kanpoan esaten da, ez, baina nire etxean... Hori bat izaten da horrela, ez? Ben gertatu jatan, hitzaldi bat emon, eta nire semen nagusiaren kide batzuk egon ziranan, ezagutzenen nebasanak, eta handik egun batzutara zanutzen, lengoan zure amagaz egon ginean, ez dugu batzina sondikan, edo lezaman, edo hortik izan zen, eta ze maja, zelan enroiatu zan, eta, bueno, badakizu betiko gauzak ez, etxetik kanpo, uso, eta, bueno, badinotze berak, hori da etxean ezagutzen ez duzuelako. Eta, klaro, ditu nintzen... Zagatorra, zure semea, ez? Bai, majua bera. Bai, oso detai, ez da, kanpoan amaren irudi oso ona ematen behar da bezala. Bueno, nik etxean zorion hori daukate. Bikotean gauzak banatu egin behar badira, guk oso banatuta daukaguz. Ni senarra da pasentzi gehien daukana, eta etxean, kanpoan ez horren beste behar bada, baina etxean oso lasaia da, asko aguantatzen deu, eta niri kostau egiten jata. Orduan, paper komplikatu nazuri tokatu zaizu. Bueno, beste dino ez, errezena dala apurtu eta estanda egin, eta desaugatzea, baina alegintzen az apur bat zentzu zeiten, baina batzutan konturatzen az nien azela lasaitasun gehien emoten dagoen etxean, enaz. Eta biak politiko izatearen hori? Zer moduz dara mazue? Bueno, ez zain txarto, nik uste neban hasieran, bai ez inezko izango zala, beti baloratu izan dugu asko, ez dugula inoz batera lanik egin, izakera oso ezberdinak daukaguz, pentsakera ere sarritan, ez eta biak alderdi berdinekoak garen, ez da. Baina, bai, eta berari be gustatzen jako asko ez da bai da, eta... Baina, hortaz aparte guztien gendun izakerak aitik ezin izango genkela inoz batera lan egin tarduan, bueno, ez jaku inoiz tokatu eta ondo.
Eta ni Bizkai Buru Batzarrera heldu nintzanean, zorionez bere ardurak gehiago dira Euskadi Buru Batzarrarenak, orduan erdi brometan edo esaten dugu, etxean nire ardura dela, baina etxetik kanpo Euskadi Buru Batzarrarena eta ez Bizkai Buru Batzarrarena eta erregaz konpontzen dugu. Baina, beste alde batetik niretzat oso lagungarri izan da bai, inok ondo ulertu badau zer zan niretzat aldaketa, bera izan da, eta hori eskertzen da, zeraltzen zarenean, hori eskertzen da. Kostazetza izun paus hori ematea politikara? Beitu. Lehenengo filan zaude, ez dinbestean? Hain izan zen sorpresa, gauza batzuk asko pentsatzen badozuz, behar bada erabakia ez bardin izango litzak ez da, eta nintzen sorpresa handia ez urrengoa izan zen, eta lehenengo enebagalako sekula pentsau karguren baten egongo nintzala, ez da publiko, ez da pribatuan, udaletxean egon nintzala urte, oso gustora gainera eberion Javi Uria, nintzana alkate salarik. Baina hori izan gauza bat, eta nire laganagaz kompatible izan zen, eta nik gaina oso gustoko neukan lan bat neukan, eta busturte gonaz gustoko neukan zehoz ere iten. Orduan, esan nire planetan egon, baina sekula ez, eta behitu ni alderditik urregona zen, baina ez, eta heldu zanean, eta proposamena izan ebanean, eta nahiko harin erabakin eban, pentsatu nebalako gainean gehiago itzaron eskero, ez esan diot. Ez dakit jazer esango dan, ez? Eta ez dakit oso konstiente nintzen ala ez, egia esan, nahiz eta oso urretik ikusi dodan bebai, zer dan Bizkai Buru Batzarreko presidenti izatean, nire aita izan zalako. Baina aitak bere lana mantendu izan eban, eta beste garai bat zan, oso esbardina, eta niretzat aldaketa handia suposatzen eban, batetik lana itzi behar nebalako, eta hori, behar bada hori izan da gehien kostatu izan jatana erabakitzea, ez da? Tarte baterako itziten duzu, baina alan da guzti. Eta gero gehien arduratzen da bana horregaz batera zan, pentsatzea gai izango nintzen ala, ez? Ze nien agoituta, nik badak izan dan elkarrezketa bat prestatzea, baina ez horren beste neure buru elkarrezketatua sentitzea, eta, olako mila gauza, ez? Eta gero oso gai ezbardinetaz hitz egin eta erabaki behar dozula, eta nik normalean eskutan izaten nebazan gaiak ziren. Orduan, gehien bildurtzen zaituena da gai izango etenaz. Eta, azkenean, baietz esaten dozunean, garai on bat tokatu jata bebai, guk alderdi barruan oso egoera ona daukagulak orain lanerako, eta dagozanak, edo gagozanak be, aspaldiko ezagunak garalako, iaia garai bardinan hasitakoak, hurbiltasun hori nik usteot lanerako, lana erreztu egiten da bala, ez da? Lana berez badago gorra, beti da gatza, egunero sortzen dira egoerak latzak, baina ingurua lasaituta daukasunean eta hurbilekoa dozunean, ez bardin hartzen da, eta gustu da. Esperotakoa topatu zenuen politikan? Esperotakoa topatu duzu? Ze esaten dizuten momentuan Bizkai Buru Batzarreko presidentea izaten nahi dugu. Pentsatzen dut imaginatuko dezula, zer izango da zure bizitza hortik aurrea. Esperotako hori izan da topatu dezuna, hobea izan da, okerragoa izan da? Eneban nolan irudi bat egin, behar bada hori dana izan zalako erdi susto bat, ez da? Sustatze gina, baina espero enebana. Orduan eneban nolan irudi askorik egin, eneban ezer prejuzgatu. Baina gero aurkitu dodana, lehenengo, aukera ikaragarri bat da, jende ezbardin asko ezagutzen dozu, eta ni beti jende zingurudatuta bizi izanaz, bai bizitza pribatuan eta bai lanean, ez? Talde asko, talde ezbardinak, jende asko gaz, eta niretzat jendeagaz harremana izatea ezinbestekoa da. Eta hori mantendu eta iaia gehitu egin dut, ez da? Orduan beste uniberso bat ezagutzen dozu bebai, niretzat hain hurbilekoa etzana. Momentu politiko konkretu baten bebai oso polita dana, nik uste dut, ez dakit orain horren beste konturatzen garan zenbatera aldaketa emoten ari da orain, baina emoten ari da eta zu parte zara, ez da? Eta ikusteko eta lehenengo lerro horretan, ez dakit partaide bai, baina gaina ikusle oso berez izateko aukera beba daukazu. Orduan, eneban ez perjuzgatu eta ikusten ari nazana gustatzen jata. Orduan, nago oraindik gauza barriak deskubritzen egunero. Eta
horrek ilusioa egiten dauz, zen nire lehengo lanean, ikusentzunezko munduan bilenean, bueno, egunero ezbardina izaten zen, ez eta batzutan uste duzu rutina baten hasi zarala, ez da, baina gero konturatzen zara ez, badan aldatzen da asko, eta formato aldatzen dira, eta zure lan aldatzen da, eta bar, orduan, baina hemen ere, dana zorionez, aldaketa baten bizi garenez egokitu egin behar duzu. Eta ni oraindik, ez dut esango barri-barria naizenik 3 urte terdi pasa dira, baina gauza asko ikasten ari naiz, orduan, bueno, bai, ondino zirrara bategaz bizinaz, bai, eta 3 urte terdi da. Zure aurretik, Bizkaiburu Batzarreko presidente guztiak gizonak izan ziren, 120 urtez, zuzara lehen emakumea. Hori ere, nola daramazu, oso gizonen esparrua izan da politika orain arte, jarraitzen du izaten, edo ez, Uxue Barkos Nafarroko presidenteari entzuten nion esanez, oso matxista dela politika gintza, oso matxista dela oraindik politikaren mundua eta esparru guzti hori ez dakit bat egiten duzun ideia horretan. Bai, gaina Uxuegaz horretaz zitzen izan dugu eta oindala gitzi gainera. Egia da, 21 urte ja alderdiarenak ez da egon beste emakume bat, baina azkenengoz urtarrian aukeratu gendu Bizkaiburu Batzar Barria, eta, bueno, erdia berriztu zen, eta orain emakume gehiago gara eta taldean ejekutiban gizonezkoa paino, eta oindala urte batzuk ondino Bizkaiburu Batzar osoa zan gizonezkoa, ez? Lehenko egunean ikusi neban irudi bat bebai, Bizkaiburu Batzarra Larrinagako espetxean egoanean, eta gau danatine gizonak, baina handik askora behon dino, danak gizonezkoak ziren. Gizarte aldatzen doa, baina egia esan, edo bultzakada bat emoten dautzagu danon artean, eta uste dut emoten dautzagula, baina jarraitu behar dugu horretan, edo berez ez da hau aldatuko. Gizonen mundu bat izan da, emakume asko dagoz, baina garrantzitsua da bebai, erabakitzeko puntuetan emakumeak egon daitezela. Bestela, azkenean, erabaki horrek beti gizonezkoen kutzua daukie. Nien azartuko orain, emakumeek egiten duguna ezbardina danala ez, betiko, ez? Sinema emakumeek egindakoa, literatura emakumeek egindakoa, politika emakumeek egindakoa, baina emakumeak ere egon behar dira. Eta ez badagoz, hor utzune bat daukagu. Gauzak aldatu dira, bai, lehengo gunean, parlamentuaren eraketan egon ginean esate baterako, hombre, lehenengoz daukagu, eta beste batzutan ere gertatzen da, baina emakume gehiago daukan parlamentu bat, eta oindala 30 urte, ietzegoan emakumerik parlamentu horretan. Inok esaten bat dauzko hau, berezko edapena dala, nik uste dut ez laguntza bat egon dalako, emonda edapen hau, eta legeztatu egin dalako, eta batzuk behartu egin dugu salako, oraindik entzuten dira olako esaldiak. Bueno, zerrandan ez dakitzen bat emakumea joan behar diranez, bueno, eta bestela gizonezko. Nok esaten dautzu zuri horrek gizonezko guztiak dirala ikaragarrizko balio dunak eta errezpadaukaguz, ez dakit, zerrendatzarra izango dela, eta olako gauzak, Kultura bat badago oraindik hor lantzeke, eta uste dut ezin dugula eten hori, batzutan emoten dau eginda dagoala, legeztatu dugu, eta badago, eta ez da egia. Benetazko bardintasuna eta bardintasun errealak behar dago oraindik lan asko. Ikusten dugu oraindik gazteengan jarrera oso matxistak ere bai, eta batzutan emakumeek hartutako jarrerak, ez da? Beraz, hau etengabeko lan bat da. Beste bide batzuk ere ikusten dira, igazko hauteskunde inoiz kontatu izan dut, baina udal hauteskundetarako zerrendak egiten egon ginean, jente asko gaz egoten zara, hainbat, eta gero eta gizon gehiagok, baina askok, ez batzuk bakarrik, askok planteatzen eben ja, arazoa zala eurentzat, familian alkate izatea, edo zerrenda baten joatea, edo, konziliazioarena ondino konponduta ez daukagulako, eta hori, bai, gizonezko zein emakumezkoek esaten hemen, baina gizonezkoak be, bai, hor bat dago ja, kopartaidetza bat, ez da, baina bide bat dago egiteke, eta horretarako behar dugu emakumeak aginte mailetan be, bai, eta hau txartzatu lertzen dauanak, aia, bera. Zuen alderdian, Eusko Alderdi Jeltzalean, ari zarete urratsak ematen, nola ikusten duzu alderdia, gai honi dagokionez? Bai, guk egin gendun 2004an, 2003an eta gero 2004an egin zen hemen legea onartu baino lehenagoko urtean, erabaki gendun ja parekatuak izan behar zirala zerrendak, eta hori egiten da, eta barruan egiten dugu. Baina hortaz aparte hori,
transbertsal bihurtu behar dugu gure bizitza eta politika gintzan, baina bizitza osoan. Eta hori ez daukagun bitartean, beti badirudi zerbaitek behartu egiten gaituala, ezta? Eta alderdi barruan nik uste dut, adin batzutan esate baterako ikaragarria da zenbat emakume dagozan, asko, eta lortu behar duguna da jarraitu da giala, gero beti eten bat egiten da, nire garaian lehenago egiten zen, eta orain amatasuna atzeratu egin danez, orain 30 urte gazen moten da, eta utxune horretan bapatean emakume faltan egoten gara, ezta? Eta gero jarraitu behar dugu pedagogia egiten danok eta alderdietan bebai, oraindik da errezago, tertulia batera baten bat bialtzen dozunean, eta 5 gizonek urtetzen dabe eta emakume bate. Basarritan emakumekor, alegin bikoitza egin behar dugu, edo hirukoitza, baina joan egin behar dugu, eta egon egin behar gara. Referenteak behar diraleko, nien ezeren, inoren referente, baina emakumeak ikusten dugu zan neurrian bakarrik animatuko dira beste emakume batzuk ere egitera. Kostatzen zaigu plazaren erdian jartzea, mai inguru politiko batean. Nik, behin baina gehiagotan aipatu dut hemen ere, kostatzen dela, bereziki mai baten inguruan jartzea debate politiko bat egiteko. Elkarrizketa baterako kostatzen da, baina igual ez hainbeste, baina debate baterako alima da. Bai, eta oraindik daukaguz lotza batzuk iaia eta bikoak diranak emakumeengan, ezta? Ulertezinak 2016an, bai, baina emoten badira, saiatu behar dugu horrek apurtzen. Eta gagozanak edo ezagunagoak geranak, kargu baten gagozanak orain uste dut horretan badaukagula ardura gehitu batez. Ni ez komentatu dugu bai, Bizkaiburu Batzarreko presidente izatera aldu nintzanean, sarritan galdera izaten zen, eta igual molestatu egingo zaila, baina lehenengo emakumea zara, eta nik bitik esaten neban, ez, eta nahi zen bitartean hori barria da, eta barri bat dan bitartean ekiditzeko modua izan behar da gainera, behin eta barri esatea lehenengo ez dala, baina ia ez da azkena, eta hori ja normaltasun batera doan behar dala, orduen, hor bai, pedagogia bat egin behar dugu geuk bebai, ez da, gagozanok bebai. Aurrekoan elkarrizketa batean gonbidatuari esaten nion, emakume bat hemen eseritzen den bakoitzean emakume izateari buruz ere galdetzen dizu edala. Baina zinbestean gertatzen den zerbait da. Baina gertatzen da, lehen aipatu dugu, Zenarrata biok politika gintzan. Bera egoan, ni heldu barri nago. Itzaldi bat emotera noa edozein tokitara, eta egia da guk ordutegia gurea izaten dela, itzaldiak eta arratsaldeko 8 igande larunbata goiza baten, eta horrela, ez? Nik 3 urte tardei daroa daz. Ez dakiz zenbatetan galdetu dauztien, eta umeri padeko zu, eta zelan konpontzen zara, eta zelan lortzen dozu dan antolatzea. Ez dautzat inoiz galdetu, baina ez dakit pare bat bidar edo inoiz ez dautzi hori galdetu nire senarrari. Eta ia bizitza osoa daroa nik daukadan oraingo erantzukizun bardinan ez, baina bai lan bardea antzerakoan alde horretatik, ez? Eta gu ikusten gaitue, eta gero zaten badautza zua ez, semeak nagusia tira eta tal, eta orduan ulertzen dabe, eta ia barkamen edo konplizidade modu bat ere sortzen da hor. Hori beki ditu behar dugu. Batzuentzat hori ez da garrantzitsua izango, baina kentzen ez dugu neurrian, beti egongo da, sustrato bat hor, eta ez dugu lehen esan dudana, ez dugu transversal bihurtuko hau, eta egiten ez badugu, eta gero semeak gizonezkoak daukagu zanak be, hor euren hezkuntzan badaukagu zeregin handi bat, ama moduan, eta urrengo bela hona hodidetan. Eta hor badagoz, ia esan gazte asko dagoz honetaz ja, beste modu baten hitz egiten da horienak, eta beste modu baten bizi da benak batez be. Baina tartekabe ikusten dugu, eta hor estudiak ere eginda dagoz, beti gelditzen jakusala hor gazte multzo batzuk, hortik kanpo, eta niri inoiz esan dauztia be, bai. Hori zude adinekoen gauza da. Claro, nik adin bat daukat, baina konturatuko dira 10 urte barru. Norberak bizi behar dau, baina igual ikustea zer izan dundan honen edapena nahikoa izango litzake. Lehen aipatu duzu udaletako zerrendak egitean nola ibili zineten. Bai. Kostatzen da zerrendak osatzea? Asko, eta gero eta gehiago. Eta nik uste hau dela benetan refleksio eta hausnarketa sakon bat behar dauen zerbait. Zergatik pentsatzen duzu gertatzen dela hori? Arrazoiak asko dira. Batetik, politika txartu ikusita dagoala, hori badakigu, baina gaina asko sakondu da, asko errotu da jentearen izakeretan eta pentsamenduetan.
hainbeste urte pasau dugu, bueno, herriko alkate tal, gauzarik garrantzitsuena da norbera bere herriko alkate izatea eta zerbitzu publiko horretan egotea. Eta betiko horreri, edo behintzat nik holan beti ikusi izan dut, balore handia emon dautzagu. Bueno, hasi zanetik politika eta batez be gu estatu barruan gagozalako horretarako be, eta zikintzen eta egia esan ikaragarrizko salbajadak egin diranean, danok amaitu dugu etiketa horren barruan, ez da, korrupzioarena, eta barnaiz eta egia esan, hemen gero ikerketak egiten diranean korrupzioa ez da ardura handi bat Euskal Biztanlearen artean, ziurrenik ikusi ez talako urrean, ez? Baina, etiketa bat jartzen dugu. Bestalde batetik, gero, ez da inerreza zure bizitza normalera eta arruntera bueltatzea, funtzionaria ez basara, edo unibertsitateko irakaslea ez basara, eta guk badaukaguz, kargu publikoetan eukin dugu zen jentia, emakume eta gizonak, lan pribatutik atera, eta gero bueltatzerakoan, handik eta 8 urtetara esate baterako, bi agintaldi egin da gero, ez 30 urte pasauta gero, bi agintaldi eta gero, egon zen enpresatxoa, ere baten dagoala, edo itxe egin dala, bueno, horrelakoa dalako gure egoera. Eta orduan horre bueltak be, arduraz hartzen dira, konziliazioaren alen aipatu dut, oso gatza da politikan aritzea eta ordutegi gitzi gora bera normalak izatea. Hau da, 24 ordu, 7 egun astero, eta ez da erreza eroatea, ez bikote bat badaukazu, nik ja ez du bakarrik bikote eta ume eta hitz egiten, badaukaguz gure artean bebai pertsona batzuk, ez daukienak ez bikote zumerik, eta baina bizitza pertsonala dauki, eta horrena ere errespetatu behar da. Eta honek esparru asko hartzen dugu, eta ez dugu bizitza pribaturako denbora askorik itziten, ez dugu hori normaltasunez uztartu, eta ez da gondo ikusi, eta hona etorren, bizkaiburu batzarrera etorren nintzanean, lankide batek esan eustan, baina soaz beste dozin gauzatara itxaso, ikusentzunezko itzi nahi baduzu, baina politikara ez, mesedez, ezin eban sinistu, ez? Hori ingo neukanik. Eta batez be uste dut, ez dugulako zaindu zerbitzu publikoa zer dan horren balioa. Eta hori da sistemaren funtza. Eta hori berbaloratzen ez dugun bitartean, baina beste gauza gaitzen moduan, hezkuntzan gertatzen jaku irakaslekaz, ez da, maizu maestra baten zeregina, baloratzen ez dugun bitartean, ziurrenik ez dugu hezkuntza hobeagoa izango. Eta politika gintzari hobeagoa izango da, onenak joaten badira edo behintzat gustura doazanak eta zerbitzu publikoaren bokazio hori doazan badaukie joaten diranak, ez da. Eta ez dakit aldaketan ondik etorriko da, ez da erreza izango, eta uste duen gero eta gatzagoa izango dela. Azken hauteskunde hauetan, argi esan duzue zuen alderdia independentzia aldeko alderdi badela, zergatik nahi duzue independentzia herri honentzat? Guretzat sorkuntzan dago, gainera, bestela ez ginak Euskal Alderdi Jeltzale izango ginake beste dozen gauza, alderdi sozialista dal moduan, edo alderdi popularra, edo Podemos, edo Ciudadanos, edo beste dozen. Batez be, gure baitan, eta gure familiko eztabaida asko behortik etortzen dira sarretan, jente oso anitza dago galako, ideologia bateratu bat bai, baina gero zehaztapen oso konkretuekaz, ez da. Eta horregaitik sortu zen alderdia. Zergaitik nazio bat garelako, eta hori garen hori errekonozimentu nahiko horik ez daukanez gainera aldarrikatu egin behar dugulako. Eta horregaitik borrokatzen gara egunero, horregaitik egiten dugu lan egunero. Herri honen gurari bat da, baina gainera daukagun eskubide bat da, izan garelako. Orduan, horretan jarraitu beharko dugu. Ez dago arrazoi zientifikorik, baina bai izaera batena eta herri batek eskatzen dauen eta aldarrikatzen dauen nahi batena. Uste duzu ezagutuko duzula Euskal Estatu hori? Nik uste dut beste egitura bat, nik jadin bat daukate, baina bai ezagutuko dugula. Behar bada orain epe laburrera egiten dugu proiektu guztiak eta egiteaz bain ebaluazioak ere epe laburrean egin nahi dugu eta neurketak, ezta? Baina, luzarora joan barik be, nik uste dut Europa erabat aldatzen ari dela. Estatuak berak orain arte ikusten eban guk bakarrik edo guk dinodanean baikeuk, zein Kataluniarrek bakarrik eskatzen genduala estatuaren beraren beste eraldaketa bat, eta orain eurek be konturatzen dira. Orain arte kanpoan gengozanak bakarrik esaten gendun krisian egoala euren sistema instituzionala, orain eurek esaten dabe. Kostaiakie, baina konturatu dira. Ikuste dut
guzti horren aldaketaren inguruan etorriko dala gu kokatzeko beste aukera bat. Eta gerotan normaltasun gehiago gaztu uste dut ikusten dala nazioarte mailan bebai, guk nazio moduan egiten dugun aldarrikapen hori. Eskara extraterrestreak, ez daukagu solan antenatxo bi hemen, jente normala gara, munduan zehar ibiltzen gara, beraz, azkenengo topiko horrek, zuen gazteazarie, baina gure garaian esaten zara beti, bueno, hau pasatzen jatzue, behin bidaiatzen hasi eskero, eta hori zenbat eta gehiago bidaiatu, gero eta arrazoi gehiago ikusten duzu bai, gure izakeraren defentsan eta aldarrikapen horretan jarraitu behar dugula, beste modukoak izateko, ez hobeak, ez txarragoak, ez ezberdinak, baina besten parean egoteko. Lehen aipatu duzu, ekoiztetxe batean ibili zarela lanean azken urteotan, ikusentzunezkoen munduan aritu zarela, noiz hasi zinen, eta nolako azten itxaso hori, nola gogoratzen duzu garaiura? Zerbakit kazetari bezala hasi zinela informatiboetan, eta bar. Hasi nintzen ez eguneroko informatiboetan, 87an, Pleistozenoan iaia. Eta 20 urte neukazan, ETB-en momentu hartan froga asko egiten ziran, eta unibertsitatean gengozan, eta joaten ginen, eta egiten eutzuen hausko froga bat, idatzizko bat, tal, eta hasi nintzen erredakzio laguntzaile moduan. Ez baian programan, debate bat zan, eta oso urte bereziak izan zian, lan asko egoan, aukera asko bebai, gauza batzutatik bestera pasatzeko, eta hasi nintzanean, niretzat sorpresa bat izan zen, ze neban uste horretan jarraituko nebanik, ez da horretara dedikatuko nintzanik, eta hasi eta asko gustatu jatan, lan asko egoan, hori aldatzeko aukera bebai, eta hasi nintzen gauzak frogatzen, eta gero eta gehiago gustatzen jatan, eten barik ibiltzen nintzen batetik bestera aldaketak eta egiten, programetan, eguneroko ez informatiboetan barriro, gero ETB-tik kanpo produktora ezberdinetan, eta hasi zen, ni ez denarrak esaten da batzutan, lanaren jonki bat nintzala, ez? Eta hasi nintzen konturatzen, benetan asko gustatzen jatala. Eta konturatu barik nire profesio bihurtu neban, eta 87an hasi, eta 25 urte emondo da, gero produktora ezberdinetan egon nintzen, eta azkenengo 18 urteak, 18, kasi 20 urte, egon nintzen ja produktora bardinean, eta bertako kidere egin nintzen handik urte batzutara, eta baina beti mundu horretan orduan nintzen, neska gazte bat, ilusioz betetakoa, eta 25 urte geroago ezain gaztea, baina egia zen ilusio bardinagaz, eta 25 urtetan aldaketa ikaragarria bizi izan dute sektorean bebai. Zer da gehien gustatzen zaizuna ikusentzunezkoetatik, eta zer gutxiena gustatzen zaizuna? Lanbide horren onena zer da, eta zer da txarrena? Txarrena, urduan eta orain ez egonkortasuna. Nik uste dut hori gainera profesioarentzat txarra dela eta sektorearentzat bai. Behar badania hasi nintzanean lan gehiago egoan eta gitziago ginen lanean eta orduan aukera gehiago. Baina geroztik ikusi izan dodana da profesioan eta profesionalizateko aukera horretan gitzienezko egonkortasun bat behar duzula eta ikusi dut alde egiten beste esparru batzutara hainbat jente benetan oso ona sana, ez da? 3 hilabete lan egin, 4 lan barik, ez dakizu gero hurrengoan izurtengo da, nik ulertzen dut hori oso gatza dela. Eta hori ez da hobetu horrek txarrera egin dau, lan baldintzak sarritan gogorrak baino txarrak dira benetan, eta hori ez da hobetu ez krisialdiagaz, ez da medioen ugalketagaz, sarritan esaten gendun. Hori ez da izango opari bat, ona da, eta egon daitezala, baina ez da ugalduko, ez da gehituko, dagoan dirua horretarako beraz gitzitu egin beharko da eta egin da. Eta ez dago publizitate gehiagorik, beraz ez dago ez diru iturri barriak eta uste dut hori dela txarrena. Honena, eta niretzat gero beste gauza bat egoten zan bebai, produktoran nengoanean nik bulego lanaren egiten neban eta, ondo, baina momentu bat heltzen zan ja derrigorrez platora joan beharra neukala eta nire kideagaz beti hor akordion batera heltzen nintzen eta orduan tarteka edo zer zuzendu, produkzio ejekutiba normalean egin eban, baina gustatzen jatan platoa eta platoan egotea eta redakzioan egotea. Horrek
bueno, energia asko emoten eustan, eta talte baten hori egiten ebanean, ja banengoan prest barriro bulegoan sartzeko sorduan, bulegoko lanabe baten batekin beharra eban. Azken urteetan bereziki egongo zinen audientziai begira, pentsatzen dut? Bueno, horbe egin dut terapia bat. Claro, ni heldu nintzen bizkaiburu bat zarrera, eta goizean goiz, azten nintzen egunero audientziak ikusten, bueno, claro, eta 5 urte hori egiten, ohituta zagoz, gozalduteaz aparte, normalean audientziak ikusten ebasan goizetan. Gureak, bestenak, tal, programarik ez daukasunean be ikusteko zelan doazen, bueno, beste batzuk ekspansion irakurtzen dabe, eta ikusten dabe nikeiak zer egin dauan egunero, guretzat audientziak. Eta jarraitu neban, eta momentu baten konturatu nintzen, eten bat egin behar nebala, obsesionatu egiten nintzen, egunen baten ja, 12etan begiratzen baneozan, 8 eta honetan begiratu beharrian, eta pentsatu neban, a ber, ja, lasaitu beharra daukat. Eta lagun bateri, berabe, telebistan ibilitakoa zan alen galdetu neutzan, eta zuzean egin zen duen, eta esan eustan, 2 urte kostaiatan audientziak begiratzea itziteari. Eta, bueno... Zuri zema kosta zaizu? Kasi 3 urte, bai. Baina orain zeharka begiratzen dudaz, inoz zeharka baino gehiago, baina jaz dudaz egunero begiratzen. Zaila, zan, audientziak begiratzen? Bai, baina egunerokotasunean sartu behar duzu, eta neurtzeko modua hori ere bada, hori izan behar da bat, baina neurtzeko moduetariko bat bada begiratu behar duguz, eta nire profesioaren parte bat zen, orduan, eta neurketak badagoz, eta mundu osoan egiten dira, beraz, zure egunerokoak, beste profesio batzutan gertatzen dena da, zukurrengo goizean 8etan ez dakizu ze balorazio egin daben, modan dagozanak jakiten da, ez daki noiz gero salmentak egon diran, ala, petroleoaz ari diranak beste modu baten, eta gure azan urrengo gunean. Eta genia urrengo gunean jakiten zen duen, minutorik minuto zure programak ze evoluzio edapen izan eban, ez da? Bueno, oituten zara, gitzi gora, bera. Zer esaten digute audientziek Euskal edabidei buruz, ETB-ri buruz kasu honetan, ETB-en lan egiten zenuelako. Kike Monarriz izan nuen sofa honetan duela aste gutxi, galdetzen nion eta esaten zidan ETB bati buruz behintzat esaten dutela, txikia garela eta ez garela iristen ari. Hori izan zen bere esaldia. Bai, eta azkenen urteetan gainera galtzen ari gara be bai, guk daukagun ikusgelegoa txikia egia da, baina era berean oso exigentea. ETB bateko ikuslegoa oso berezia da, kopurua gaitik alde batetik, baina gero errealitate zabal baten bizi dalako. Euskaldunak garenok ETB bat ikusten dugu, baina kanaletan daukaguzan beste guztiak, osea, gure telebistan daukaguzan beste kanal guztiak eta bai, beraz, bat gehiago gehitzen dautzagun, orduan, kompetentzia guretzat beste nabestekoa da. Eta egia da, garai baten militantziaz ikusten zala, ez da, zenbatek esan dauzkue. Erosketetara noanean, nire esan dauzti, erosketetara noanean telebista itziten dut, ete batean jarrita, pentsaurik audientzia neurtu egingo zala, hau ez da topiko bat. Urte luzez egin dau, hainbeste jentek, ez da. Gero, guk daukaguz bikate telebista baten eginak eta horretarako dirua behar da. Telebista egitea oso garestia da, esango dautzu zuei, ez? Baina oso garestia da. Eta horrek eskatzen dau konpromiso bat. Baina gero, Euskal Justunek daukaguz besteak beste aukera bebai telebistan. Eta danerik eskatzen dugu. Ez dugu programa kulturalak bakarrik eskatzen, ez? Gure aizialdia betetzeko beste programa batzuk ere eskatzen duguz, eta sarritan eskagoz prest horrek euskeraz egiteko, eta beste batzutan eskagoz prest ikusteko. ETB batean jarriko bageunkez momentu honetan Euskal ikuslegoak ikusten dauzan beste programa batzuk, beste kate batzutan, gaitziztu izango litzake, eta esan ikusiko. Horbe oso exigenteak gara, eta katza da, hain ikuslego txikiarentzat ekoizpen on bat egitea eta itxurazkoa, gero gaueko 10etan jarri eta 5 bider botoi basakatu eskero ikusten duzu zanean besteko ekoizpen batzuk ze kalidade, ze aukera eta ze realitate daukien. Oia, megak esaten zidan, deigarria dela ETB-bin pelikula bat ze audientzia izan dezaken, eta pelikula berdinak ETB baten, ze audientzia, zenbat geiste den audientzia bat? Zenbat urte izango diran, baina bere garaian egin zen froga bat baita. Harry Potterren pelikula bat zen, ez dakiz zein, eta kate bietan, emon zen, ordu berean hizkuntza bietan. Eta audientzien neurketetan badakigu ezaguna da, nortzuk diran euskaldunak eta nortzuk ez. Euskaldunen parte batek ere
gazteleraz ikusi eban Harry Potterrena. Orduan, esan ordutegi problema bat, esan produktoka problema bat, aukera biak geunkazalako, ez da? Eta hori ere emoten da oraindik. Eta gero uste dut, euskal audientziak, edo audientzia euskaldunak, beste gauza batzuk ikusteko ere aukera izan behar dabela ETB batean, ez da? Eta hori ez da erreza, diruak kostatzen dalako eta garestia dalako. ETB bian ere ez daukaz momentu honetan, murrizketak egon diralako, ez da? Edo telebista egiteak diru asko kostatzen dagoelako eta ez dagolako dana egiteko. Baina ez da erreza, kate generalista bat bihurtu behar dozu eta sarritan, pentsatu izan dugunean ez badago danetarako dirua egindagigun kulturaren alde bakarrik eta orduan zenbatek ikusiko dabe, norentzat egin behar dugu. Ez alda garrantzitsua esate baterako umeak edo gazteek eurentzat referentzi diran programak euskeraz ere eukitea. Behar bada, ez dira nire gustuakoak izango. Eta nik pentsatuko gainera txuminada bat dirala eta batzuk telebasura deituko dautzie. Baina horrek dira gure gazteak ikusten ari diran programak. Inglesez eta erderaz, eta gazteleraz. Eta ez da bez euskeraz ikusten, ez dago alako. Ez dugu zemon behar, ez dugu nahi horrek ikusi daki esan, baina ikusten da bez. Gure seme-alabak ikusten duguz, Espainiako edozein katetan, edota interneten inglesez horrek ikusten. Orduan, nik ez daukate soluzioa, baina oso komplikatua da, oso komplikatu. Itzuliko zara? Ekoiztetxeen mundura ikusentzunezkoetara? Baietz uste dut. Itzuli nahiko zenuke bintzat. Nire lanbidea da, eta ni hemen epe baterako gongo naiz, ez dakit noiz arte, baina ni ezin naiz joan medikuntzara, ez da lehenengo sektorera sukaldatzen dut, baina gero ez dakit baratzean ordu erdi ez ere egiten, eta gaina nahiko neuke, faltan botatzen dut sarritan. Gustora nago, oso gustora, inoiz esaten dudanean emoten dauen nagoala, banago, baina nire oroitzapenak, nire bizipenak ikusentzuneko agazlotuta dagoz. Eta normalean esoaz lanera lagunak egiten, baina nik lagun asko topago dudaz, nire bizitza profesionalean eta asko daukat eskertzeko. Orduan bai oso gustora bueltatuko nintzake bai. Emozioz esaten duzula ematen du bintzat? Bai, eske orain aurpegiak ikusten hasi naz eta urte asko izan dira, 25 eta oso gazte hasi nintzen. Orduan azkenean zure bizitzaren edapena, jente bategaz batera eroaten duzu, nik ondino WhatsAppak daukadaz laneko jenteagaz. Guk baskari bat egiten dugu 88an jaiak deitzen zen programa bat egiten genuen ETB birako, Juan Luis Bikuña zen zuzendaria. Bai, Ana Valentziak eta orkesten eben. Programa horretan Uxue Barkosek lan egin eban bebai, nik urren urtean lan egin eban bebai, eta gero alde egin eban, eta Uxue Barkos hartu zen, eta Begoñatin, eta oso jente asko egon zan hor lanean, eta orduko programan lanean aritu ginenak, San Ferminetan urtero daukagu egun orduan, eta baskari bat egiten dugu orduan. Claro, 28tik. Bai, ezin dugu danok joan beti. 28 urte dara matzazpea. Ezin dugu danok joan beti, baina mantentzen dugu orduan, pentsaizu, bai. Eta gero batzutan bat egin dugu lanean, ala ez, baina, eta mantentzen dugu. Eta hori anekdota moduan bakarri, baina, bai, niretzat lana izan da, nik lan egiten dut bizitzeko, ni bizitzea gustatzen jata, baina lanak asko emon dauzt, eta hori, esaten danean topiko hori, ez, nire noa lanera lagunak egiten, nik lagun honak aurkitu dodaz lanean, eta lana errexago egiten dara, bai. Eta giro hon asko aurkitu dut lanean, orduan, bai. Hori oso polita da, lanerako lana errazten du. Bai, gure lana ez da dinotino oraingoan, ez? Baina gure lana sarritan gatza izaten zen, eta baldintza, neketzuetan, ordutegi terribleakaz, ordubako ordutegiekaz egia zen, eta, baina bai, zean ez dugu goratuko pozarren, bai, goratzen dut. Espero dut laster berriro topo egitea, eskerrik asko, plazor bat izan da elkarrizketa hau egitea, eta hori, nahi duzunera arte. Eskerrik asko zeuri.